Gainera urte Donostian Euskaraldia batzordea aurkeztu genuenean, gogoratu genuen kontseiluak onartutako lan mundua euskalduntzeko adierazpena. Eta lan mundua euskalduntzeko adierazpenean ugesten genuen lan mundua euskalduntzeko lau eragile edo lau zutabe nagusi zituen. Batetik langileak edo langileria, bestetik bezeroak, herritarrak, euskal diseinatu herritarrak, bestetik administrazioa eta laugarrenik nola ez enpresak. Egia da, aurrerapausoak egin direla eta hezkuntzaren bidez, gero eta gazte euskaldun gehiago dagoela, baina gazte euskaldun horiek lan mundura jokauz egiten dutenean, nolabiteko kristianezko zapaia batekin egiten dutela toko, ezta? Nolabait izatearrek, egia da, Euskaraldia batzordeko kideek erakusten dute Euskararen posible dela, baina egia ere bada enpresen munduan batzordea osatzen duten enpresa nolabiteko irla bat osatzen dutela. Ez dara, enpresen tarkaten jardurarik ekoizkoena. Orduan, horrek esan nahi du badakagula jende gaitu euskara lan egiteko, eta orduan, abala egokia dela erekusio ekonomikoan jauzia ere. Orduan, guk uste dugu gaurki lezatik hasi behar dugula aldaketa hori prestatzen, alegia, etorkizuneko belaunaldiek aukera erreala izan ditzaten euskaraz lan egiten. Eta hori nola egiten den ikusteko esan bezala eredu garriak egiten zaizkigu gure batzordean dauden enpresak. Ez da, beraien egunerokrazia hori errealitatearako. Gu, bertako hainbat enpresak bezala, gure aldetik nazioarteko jarduera izan da ere, enpresak aurrera eramateko garaian, bertako kultura eta hizkuntzan oinarrituta lan egitea eskaintzen dituen balio-erantziak edo onurak balioan jarri nahi ditu. Hori izan da izuzen batzorde honen jardueretako bat. Eta bestetik, etorkizunean, lankide izango ditugun ikasleei erakustea, enpresa batzuk euskaraz lan egiteari garrantzia ematen diogula. Eta eurak ere, lan munduan euskaraz jardutzeko aukera badutela. Azkenik, batzordeak Eusko Jaurlaritzaren babesarekin abiatu berria duen proiektu baten berri eman nahi dizkizugu. Euskaragiletu programa nahi zuzen ere. Programa honen bidez, euskaragileok urteotan bilatu duen esperientzia eta ezagutza beste enpresa batzuen eskura jarri nahi du. Bi bizita bereizi ditu gainera. Bata, Euskara plana abiatu ez duten enpresentzat. Eta bestea, Euskara planean murgilduta dabiltzanentzat. Beraz, nire azken hauek baliatu nahi dituzke interesa izan dezaketen enpresa guztiei kontseiluarekin harremanetan jarri eta bizita horiek egiteko.